Gose naiz, Urdaiazpiko ogitartekoa ekarri dut gaur bazkaltzeko, lan hau bukatzen dudan bitartean. Nik gaurtik aurrera lantokitik atera eta bazkalduko dut. Eta behar den denbora hartuko dut, pare bat ordu. Baina hori egiten baduzu, oso berandu atera beharko duzu lanetik. Ta ezingo zara, kiroldegira joan espininera. Paseo lasai bat emango dut. Edo lagunen batekin egongo naiz. Edo ez dut ezer egingo, ze arraio. Baina bizimodu osasuntsua izateko, kirola egin behar da. Gainera, eguerdian 2 ordu hartzen badituzu, gehiegi jango duzu. Eta badakizu, gehiegi jatea kaltegarria dela osasunerako. Gero eta argiago daukat bizimodu estresatu hau dela kaltegarriena osasunerako. Dena programatuta daukagu. Egunaren ordu guztiak okupatuta. Gauza guztiak presaka egiten ditugu. Eta korrika joaten gara, batetik bestera. Eta ze egitea proposatzen duzu ba? Gauzak astiro hartzea. Eta gauza bakoitzari behar duen denbora eskaintzea. Orduan, gauza asko eta asko ezingo dituzu egin. Uste dut hobe dudala gauza gutxiago egin, baina gustura, lasai. Eta batez ere, lagun artean. Ze, etorriko zara nirekin paseo lasai bat ematera arratsaldean?